Eskerrik asko, Prieto jauna. Jarraian, EH Bildu taldearen ordezkaria den Pinedo Andereak du hitza. Eskerrik asko, presidente burua, eskerrik asko guztioi eta arratsaldeon. Gaur hemen, EAJak eta PPek aurkezten digutena defizit helburuei buruzko gai honetan, aurrekontuetan lortu duten akordioaren isla da. Murrizketak aurrera eramateko oinarriak finkatzeko beste urrats bat, besterik ez. Esaten da, erkidegoko administrazioari eskatzen dio bete ditzala adostutako defizit mugak. Baina esaldi honek niri 3 galdera nagusi dakarkit burura. Nork adostu ditu? Norekin adostu ditu? Eta noski, zertarako adostu ditu? Argi dugu, Euskal Herrian ez dugula horrelakorik adostu. Hemen, gure artean, erabaki beharko ditugu lehentasunak, eta horien arabera defizit muga. Euskal Herria Bildutik prest gaude lan horretan aritzeko, zintzo. Euskal Herriaren ekonomiaren egoera ez da kontutan izan Espainiaren aldetik adostutako defizit muga horiek finkatzeko. Café para todos aplikatu du. Berak akordatutako defizit mugak erkidegoen artean banatzeko. Estatuak bere kabuz aritu izan da. Berariazko eskumenak ditugu, eta gure ekonomiaren helburuak guk erabaki ditzakegu. Geuk erabaki behar ditugu. Guretzat, garrantzitsuena euskal gizartearen ongizatea bermatzea da. Justizia soziala. Eta horretara bideratu behar dira gobernuaren ekintzak eta baliabide ekonomikoak, lehentasun osoz. Krisi sistemikoak jota gaude, eta beraz, ekonomiaren koordenadak aldatu behar dira. Krisitik irten nahi badugu. Krisitik ateratzeko ezin erabil daitezki krisi bera sortu duten neurriak. Eta ildo honetan agertzen ari dira azken aldietan nazioarteko dirufuntza eta munduko bankua adibidez. Inola ere, ezin dugu onartu defizitaren kontrola dela eta zerbitzu publiko edo ekonomiaren garapenaren kontrako neurriak ezartzea. Arlo hauetan murrizketak egitea. Defizita kontrolatu behar da, bai, Damborenea jauna. Baina inposatzen dizkiguten neurri batzuk zalantzan jarri behar dituzke. Oparo alditan eta krisi alditan zentzugabea da aurrekontu disiplina bera erabiltzea. Hori agerikoa da. Krisialdietan ekonomiaren aldeko neurririk ez baditugu hartzen, ez dago irtenbiderik. Errealitateak azalerazi du defizitaren kontrola, helburu nagusi eta bakarra izateak krisia besterik sakondu egin duela. Miseria bakarrik ekarri du. Langabezia igo da, garapena jaitsi egin da eta hainbat enpresa itxi egin dira. Y para conseguir ese nivel de déficit pactado, ¿qué medidas debemos tomar? ¿Las que toma el Gobierno de Madrid? ¿Las que están empobreciendo a las familias, cerrando empresas, incrementando el paro, en definitiva, asfixiando la economía? Ese no es el modelo que queremos para nuestro pueblo. Es más, nuestra economía puede afrontar esta crisis de otra manera mucho más efectiva, potenciando el trabajo, potenciando el desarrollo, la innovación y el bienestar de la ciudadanía. Orain, aste honetako berriak ikusita, Urkullu, gaur, oraintxe ez dago, Urkullu jaunaren gobernuak jarraituko dituen ildoak asmatzen gaude. Razoi ereduari jarraitzea eta euskal gizarteari emandako hitza ez betetzea. Orain arte, bere marragorriak oinarrizko zerbitzu publikoak izango zirela esaten egonda.
Baina jada, ikusten ari gara hori ez dela horrela izango. Benetako marra gorriak, defizita eta zorpetze mugak izango direla. Aurreko legealdiko murrizpen politikei jarraipena emango die Urkullu jaunak. Eta Rajoyk daraman norabidea hartuko du. Beri berdina, funtzean, PPk Madriletik aplikatzen ari dien politikaren bidea hartuko du. Ezin dugu ahaztu, estatuak berak, Europako instituzioen ustez, ez dituela adostutako defizit mugak beteko 2012-rako. Bruselak aitortu du Rajoyren murrizketek ez dutela balio izan defizita jaisteko. Iazko bigarren sei hilekoan Madrilek beza igo zuen, funtzionarioen 14. ordainsaria kendu zuen, baina horrek ez du zorpetzea murrizterik lortu. Beraz, nola da posible estatuak ez betetzea bere akordioak? Eta aldiz hemen, PPk estatuak bere kabuz gure erkidegoari inposatutako defizit mugak betetzea eskatzea. Benetan, galdera hori garrantzitsua deritzogu. Bukatzeko laburbilduz. Gai honi buruz argi dugu, lehenik eta behin hemen, gure artean, erabaki behar dugula zertarako den defizita. Zertarako den zor publikoa. Eta zeintzuk diren gure herriaren lehentasunak. Horrela bai erabaki daitezke mugak, baina ezin duguna onartu da inposatutako mugak eta inposatutako neurriak. Eskerrik asko, Pinedo andrea.